Orduan, badugu kanpotik etorri predikari bat, espatu berria, kontatzen dugu. Berak, 1600 aitzin solasian, 1600 agertan pena ez da galdua da, ez du ezautzen, baina pentsatzen da, askapeneko sarrera bat ondik hartua dela. Eta han egiten du. Nire txiko duzue agian, nik Euskal Herriko naizelarik, Euskaraz ispilatzeko hausartzearen hartzea. Gero, esplikatzen du, nola, Euskal Herrian ikasi da, Euskal Herrian ikasi Euskara, Euskal Herriko proiektuetan enplegatu nahi izan. Adierazten du, garbik. Orduan, hor badakigu Euskaldun berria dela, eta esplikatzen du, beharrezkoa dela, ez dela aski, arroz editatzea, behar dela iztilioz edeki, eta ez zait iduri aski dela kandidatuz probetxo egitea, baina arre uste dut, eskiribuz ere behar dela entxeatu eta trabaiak, garbiki egiten du. Hori importanta da, bada lehizarragarraretik aldaketa hori da, katolikoek egiten dutela, lehizarragako nire idazten duenean, idazten du irakasleentzat. Protestanten sistema da, goi mailako jendentzat egitea, gero egiten dute irakasleentzat, eta irakasleek gero egiten dute besteentzat. Aldiz, erreforma katolikoa egiten dira, zuzenean egiten da jendentzat. Eta hizkuntza magleen kontua pixka hortik ere esplikatzen. Orduan, esplikatzen du, beraz, nola, liburu horren egiteko xile hartu duen, bere gai hartzen du, ez du egiten horreitek galdegin dakola, ez kolakorik, hartu dut gogo, liburu diogunen egiteko, eta jendarterak ateratzeko, bertze, unetan, bertze erakuslerik ez denean, beraz egiten duenik ez dut, beste erakuslerik, beraz, gutxetik aliatzen dela dio, eta ikusgarri nagusi zer ere sinetxi obratu eta eskatu behar da, beraz, otoitz bideak, baina berdin, gero ikusgarri haraber nola behar den euskara estiribatu eta erakotu, eta argi da, berak, bere buruaren, bere erralaren helburu aplikatzen dituenadik, baduela alde batetik edizioa, nola behar den sinetxi eta generatikoak, baina behar dela euskara nola behar den estiribatu eta erakotu. Hori ere da. Ertze irakusilik izten da ere. Eta erreten du irakurtzaileari egiten dion bigarren argitalpenean, irasin dut horretia egukoan, orduan, aldaketa bat egiten du, parte batzu doktrina kristionari, beste parte bat, hirugarren parte bat gaineratzen dio, eta hartan otoiz, otoiz batzu bizian gertatzen dituen beharren arabera, otoiz batzu sartzen ditu. Eta egiten du, hartan. Esplikatzeko hori. Eta zeren aniz baita Euskal Herrian irakurtzen dakienik, baina ez euskara baizik beste hizkuntzarik aditzen. Alatan egin ditut horako entzat euskaraz. Zer egiten du hor, badiela, anitz, anitz Euskal Herrian irakurtzen dakitenak, baina euskara baizik ez dakitenak. Lehenago errandu etzela eta bide irakuslik, etzela. Hor, sartzen gira, lehen errandizuetan diglosia kontuetan. Erran eta diglosiaren distribuzioan goi mailako eragileak ziren latinezkoak, lapurdin garaiak. Eta beraz, latinez, izkidiatua zen, pilatua zen, guztia latinezkoa zen. Errixonere kontuetan. Orduan, jendek ikasten zuten, ikastean, orduai iskalatzen izan dute, otoitzak eta lehitzen, irakurtzen, latinez, latina jakin gabe, istamena. Jalazer gara jartan ere dadin, istamena, irek zuten, bazekiten irakurtzen, ulertzen zuten hizkuntza batean. Tik atera behartzen,
entzuzen ere, delako fedea behar den bizala erakusteko. Eta hortako hartu zuen bere bideo hori. Eta erakusteko sinesten zuen, ez dela erotuetako benetitez. Eder da, hola, ikusten dugu hirugarren parte horretan, denbora batez, aipatzen ditu marinera. Eta aipatzen du bere liburuaren eragile da marineren zat. Erreten du. Zeren baitakit, jende hainitz badela Euskal Herrian itxasoan dakilanak. Behar derago, hei ere erakutsi, nola behar derauzkaten bere horatzinoak eta autoritzak gehituari eri. Beraz, marinentzat egiten ditu autoritzak. Eta egiten du, esplikatzen du. Itxasoan ibiltzen direnean, nola ze behar duten egin bere haren liburuarekin. Goizean, denborak hala emaiten duenean, zuek itxasoan zabiltzaten marinenok, bil zaitezte elkarganak, gar zaitezte belauriko, eta zeuen gogoak genkoa ganak altxaturik eta zeliaturik, erran ezazue, Paternoster, Ave Maria eta Credo, latinez edo eskualaz. Eta haukien onduan, erran beza zuetarik batek, apurbat gora eta hagitz, orain hemen ibeniko dutan otoitza. Beraz, hor, irakoketa eta otoitz kolektiboa da. Eta segitzen dut. Eta bitartean eduki bezake bertzek ere, hartan, gogo, entzu bezake, edo, nor bere liburuetan isilik erako bezake, zeren estimatzen dut, ez dela izanen bat ere irakurtzen dakien marinenik, liburu hau izanen ez du. Beraz, naterentzat, marinenentzat egiten dutela dituzetak, pentsatzen dut, sinez, agerita ez dut uste elefantzoan dela, ez da itzin zola du, liburuaren barnean da, esplikatzen dut nola behar den otoritzegi, eta marinenentzat, olako ikustu dela. Orduan, hor, materrek bide bat irekitzen du. Mater, pixka bat, nola erran, zisne bertzala, eta arazoak konpontzen du, nolazkai, horrek segidarik izanen ote du. Eta segida bat izaiteko, behar da, tokiko jendearen ganikako baliatziak. Erran ere eta, behar dira, dostunea kristianak, eskualdunek, denek eginak, eskualdunentzat. Eta hori, heldu da, laster, etxe berriz iburuparik. Orduan, Hanrek egiten du. Biziki, ogoita hiruan ateratzen da Dottunea Kristinan, ateratzen bigarren edizioa, bi urteren buruan, ateratzen da Dottunea Kristiyana ziburuko etxebitik egina. Ura, eskualdun zara da, alere teologian doktore, eta egiten du autu bat. Aureliari preziatzen duen momentu bat, etxebeki mater ez bezala, poeta, besta, gertatzen da horrela dela. Eta beraz bi gauza egin behar ditu denbora dira. Baina sekulako libertatea behar da eta osatzea behar da horren egiteko garaiak da. Orduan esplikatzen du, zendako egiten duen bertsoaz. Egiten du, bidistimua eman diat euskarazko bertsutan, katoliko manuala, neure aski orduetan. Ikusirik nola bainaiz, jaiotzez, euskalduna, nire gustuko horiak eta ikebe aurrean aizartalan izan dela etzela, agatua, jaiotzez euskalduna, gure nazioa dela kopla maite duena. Beraz, eskualdunegi behar bezala erakusteko, kopla gabiatu dira. Aztarakoz, jakiara, jak bertsuz ezarri, lasterrago, ikas eta maizago aipagarri.